Bertsioa da. Herri honetan oso maitatuak, 66ers. Hau bai, rogarrola, Bako? Eta bueno, herriko rogarrolero guztintzako, aitatzako baita, rogarrero. Eta bukatu da joren, eskerrak eman kontzertu guztietan. Erote izaten lagun guzti hori, guraso baita. Eta esan dute bezala, festa hauek aurrera atatzen duten guztiri. Festaren gara hartu, guztian zehar borrokatzeko. Venga, zeak. Bat, edo bi, eta bagoaz.